zemuz gaurko eguna? Oso ondo, guztua, ilusioz beteta, dortxalak agortu ditugulako, oraingoz dena ondo da, asteko beroa ere pasa da, beraz gure aldetik dena ondo doala esan dezakegu, oraingoz bintzat. Zer espero duzu gaurko egunean? Froga ondo ateratzea, ondorengo ospakizuna eta kontzertua ere ondo jutea, eta pixka bat denok gozatzea. Lehenengo aldia bekrosan? Bai, neria ere, bai. Esango nuke laugarrena aurten neria gutxienez. Nik uste hirugarrena o laugarrena ere urtero egite dugu, eta udari hasiera ona emateko. Hau igual laugarrena izango da, segurazko. Jarraitu entrenatzen, Laugarrena dola, bai. Lehenengoa. Eta 3 kilometro edo 6koa? 3. Lehen urtean egin nuen 6koa, eta aurten berriro 3koa egitera noa. Goizan mendira jungera eta orain relax, 6koa ez da komeni. Aukeran bat 6ko hartu dugu, baina larri, 6. 6 kilometro beti. Beti. Ez da aukerarik 3koa egiteko? Ez, beti egin dugu 6koa eta egin badin badezakegu 6koa egingo dago. Kuadriako 10 lagun etorri da, 10 atarra gera, auzokoak, hasi que nola hemen ospatzera karrera hau. Bai, lagunekin eta gironean, hasi que ondo, auzotik korrikaitea beti plazer bat da. Ondo pasatzea eta gozatzea, besterik ez? Euria zeita, minimo. Oaingoz, porque, a ver. Txala ongi bat, hau izan da 11. edizioko podiumla lehenengo postuan egun. Hau izan da 11. edizioko podiumla. Mezu bat? Ondo pasatzeko, euskaraz hitz egiteko, horren inguruko aldarriakin eta jaigiro negozatzeko, ez? Hoxe aprexatu esateko. Etortzeko oso karrera polita dela, euskararen aldekoa eta animatzea jende guztia. Giroa oso polita da, oso sanoa, eta kirol pixkatekin denak ala eta aurrera. Matzeko, parte hartzeko, onena da, Donostiko cross oberena. Eta gero janari ona dago. Tortilla batata oso ona dago. Kriston giroa dagoela, gero gainera kriston merendola jartzen dutela, oso giro familiarra dago eta benetan oso atsegina da. Kontzertua ere, hori azkenen nahiko giro herrikoia dela eta ondo pasako dutela, beraz animatu daitezela. Izango den utzitako txuna eta musika tresna